Orain barriztu egin dugu, testeoa egin da ostean eta hori dana, eta barrikuntzak sartu dugu. Adibidez, totenak ikusgarriagoak dira, errezago dago bizitariarentzako kaletik eta aurkitzeko, eta askoz intuitiboa eta erabiltzeko errezagoa izango da. Azken finean, turismo arlotik lortu guran duguna da, gure bizitariak alik eta denbora gehien herrian emotea, eta hau erabat da. Eta beste asmotariko bat da, turista bizitatzen gaitu esanak herri osotik sakabanatzea. Kasu honetan, aplikazio honen bitartez, ari izan duguna da, bai Bizkaitik Zubitik portura ekarri eta portutik Bizkaitik Zubira eroan. Baina ez paseo bat egiteko, argazki politak ataratzeko, egon badagoz eta, baina era honetan be, gure historia, patrimonioaren eta abarren gure informazioa hartuko dabe. Ez dugu bakarrik gure argazki bat eroterik, gure dugu gugandik be zeuser ikastea. Eta era honetan, interpretatzeko era oso erreza, polita eta aktiboa da.